zehar, erasoen aurkako protokoloa aurrera eramango duguna. Laguntza beharrezkero gure gana etorri zaitezke. Lekun berrin ez da inolako erasorik onartuko. Ez matxistarik, ez LGTBI-fobikorik, ez arrazistarik, ez sexistarik. Beteko ez duzula uste baduzu, ez zara ongi etorria gurean. Erasotzaile ez zaitugu onartuko. Somos Zapi Churiak, las que llevaremos adelante el protocolo contra cualquier agresión machista, LGTBI-fóbico, racista, sexista. Si te sientes intimidada, puedes acudir a nosotras. Agresor, no eres bien recibido. Gabon, entzutena, motza egingo duten entzun mesedez. Munduko jairik onenak, lekunberriko jaiak munduko onenak izaten erantzukizun handia da, eta jai batzordeak bereziki dauka horren ardura. Jai batzordea ez da edozein erakunde, bertan daude ordezkatuta jai hauek munduko onenak izan daitezen gogoa eta nahia duten guztiak. Hauxe dire, historiariak, dantzariak, erraldoiak, bartukada jole helduak, bartukada jole txikiak, frikitilariak, paella prestatzen dutenak, barra egiten dutenak, musika eskola, pilota elkartea, abesbatza, jubilatuak, brigadiak, zezen sustkoa garamana, herri bazkarian zerbitzari dabilena, profesionalen pilota partidak ekartzen dituena, pertso eskola, txalaparkariak, aurren krosa antolatzen duena, aurren antolatutako ekintzetak dabiltzanak, rally arriskutsuak antolatzen dutenak, argazki kamerarekin ibiltzen direnak, karta txapelketetan eskarmentu daukatenak, txapelak jartitzen dituztenak, haietako jarduera guztiak antolatu ahal izateko laguntza ematen duten guztiak. Eta askori iruditzen ez bazaile ere, udal ordezkariak, langileak eta noski baiez, udalak ematen duen diru. Izan ere, jaiak hortxe dira, herriaren eta herriarentzat antolatzen diren jardueren bilduma. Gurea da munduko jairik onenak egiten jarraitzeko. Son eso, un compendio de actividades del pueblo y para el pueblo. Nuestra es la responsabilidad de seguir haciendo de ellas las mejores fiestas del mundo. ¡Gora lekunberriko jaiak!
gonna give ya only a smile. You can hold, make it go. The separation of a thousand more. Ooh, ma che fa, ma che fa, ma che bella. Gotta get a ooh.